Y para la uno que vengo de vuelta en Hearts of Ironeko tutorialekin. Eta, vale, utzi genuen, azaldu genuela, pizkat basiko guztia nola egin, nola dirigitu, nola manejatu tropak. Barkatu josoki gehiagi. Eta, gaur sartuko gara, azteko, ez dakit gero zer egingo dugu, baina bueno, azteko sartuko gara esperientziaren movida hauekin, vale? Hemengo gauzatxo hauekin. Bueno, menu hauek, lauak, bueno, hau simplea da, hau da ditugu konboiak erabiltzeko, konboiak erabiltzen dira... Barkatu. Konboiak erabiltzen dira errekurtsoa, bale, komertziorako, bale, errekurtsoen komertzioetarako. Barkatu, Coca-Cola eta gozokiak ez da oso kombinazio ona. Eta konboiak baita ere erabiltzen dira tropen desembarkoetarako, bale? Jakin dezazuen. Beraz, printzipioz ez dira oso garrantzitsuak, baina nekotxo batzuk izatea hor erreserban ondo da, bale? 300, 400, 500 bat izatea beti ondo datorkigu, holan guda garaietan, joik kendu alditugu, eta este gauza batzuetarako fabrikan militar horiek adibidez, ideia bat bezala. Gero, izartxo hauek zer dira? Bueno, izartxo hauek dira esperientzia de infanteria, de marina eta aerioa, bale? Nola lortzen dira? Bueno, burrukatuz, oso erraza da, burrukatzen zoazte eta tropen esperientziak eta bar hor agertuko zaizue. Tropak erasiko dute esperientzia eta gainera hor goian agertuko zaizue. Zer egingo dugu pizkat aurrera eramateko hau eta zuek ikusteko hausak? Egingo guna da pizkat jokoa aurrera eraman, bale? Eta Clara, barkatu, Clararekin dagoela grupo de mando 3 dela hau, ez da? Ez, hau da, hau. Non dago Clara ordu? Bale, Clara dago hemen jarrita, bale. Bartuko dugu adibidez hau, fronte hau, bale? Tropo hauek egituko dizkiogu ona. Hor bederatzi eta hauek hau daude Finlandiarako, bale. Bueno, hauekin soberan izango ditugu egia esan da, ez pentsa. Ikusten duzunez ez dauka defentsa asko. Pizkat horrela eramango dugu eta ingo duguna da, adibidez, Estonia konkistatu zuek ikusteko nola berazten den esperientzia eta bar, bale? Ordu, jukoa pizkat horrela eramango dugu, lasaitasun osoz, momentuz nahiko lasai dago dana, ez dago tentsio berezibirik, ez ezer. Ustun duzunez ja batzuk erabiltzen gaude, perrotamarretik zazpi gaude erabiltzen, komertzioetalako eta bar. Vale, ez dakit zuzenean ja justifikazion hau ez fijatu, bale? Hau azalduko dizuet lasai eta soto saltzen garetan guztionekin, ziorazki izango dela gaur, ikusiko dugu nora doan gauza, bale? Beraz, hemen 60 de poder, bale? Honetan ez hartu, horren ez fijatu, bale? Edo da esperientziaren loi horretan zuek fijatzea, bale? Badakit ez gaudera egiten tropak, lasai. Interesantze zaitau, bestak beste lehenik eta bain azteko. Eta topak jarriko ditut, bale? Zuek gero azalduko dugu guztia, lasai. Hau gero azalduko dugu, nola demont zergatik nagoen egiten hau, bale? Eta movida guzti hori. Baina, bueno, lasai. Bidez hementik Amur eta ez da Rens, no seke zekeritzen nun jarri dudan hemendik. Vale, gero azalduko dugu guztia, lasaitasun ezoz, porque honekin erlazioa dauka eta bar, beraz lasai, porque orain sartuko gara. Barditu 300 egun, benetan, bueno, lasai. Engo duguna da guda deklaratu adibidez Estoniari, vale? Eta horrekin Remetización de Renania, vale. Plan.
esfuerzan en armamento, mover industria de los rurales. Para mover la industria de los rurales behar dugu. Vale, baina egin dugu. Zer gehiago behar dugu. Tenemos que estar en guerra. Vale. Vale, hau sartuko diogu momentuz. Txoin, bueno, ya se ves. Eta gure justifikazioa preste egongo da. Vale, 27 de diciembre del 36, vale. Marzo, abril, bueno, hori ez dira asko. Vale, esperientzia erabiliko dugu. Vale, orain irakusten joango naiz, pizkat bitartean, vale. Esperientzia erabiliko dugu. Adibidez, formazioak editatzeko, vale. Formazio ezberdinak, esperientzia ezberdinak beharko dute. Jakin dezazuen. Vale. Vale, formazio ezberdinak, esperientzia ezberdinak beharko dute. Eta tropak aldatzeko, formazioetan tropak aldatzeko, edo tropa mota ezberdin gehiago gehiago eta barbe, esperientzia beharko duzue. Kaso honetan ez deko ezin dugu ezer egin. Vale. Eta baita ere beharko duzue, zuek egiten dituzuen tropak, vale, hobeto aldituzue. Baina hobekuntzako horiek be, esperientzia kostau egiten dute ikusten duzuenez. Vale, 10, beste 15 gehiago eta 5, vale. Eta topa ezberdinen modelo ezberdinak egin aldituzue, hobeagoak, txarragoak, pisutsuagoak, armadura gehiago, eta gero hori, guzti hori, nabarituko duzue burrukan, hemen, frontean, nabarituko duzue. Imaginatu nik egin nuen behin. Bueno, nik Alemaniako naizenan naiz, horri daukat. Mausak, ditut tankes maus, vale, que son tanques super pesados alemanes, vale. Maus bat, oza, ditut, sartuta de standard blindatu guztietan, Tigerrak, Jagged Tigerrak, vale, Tiger biak direnak, eta haiekin mausak, orduan, imaginatu, kriston bestia bat, eta gainean oraindik armadura gehiago duena, o sea, que no lo pueden casi ni perforar. Vale, honetarako beharko dugu hau. Baina adibidez hemen hau hartzen badugu, ezin dugu hau hartu. Vale, hau ez digu ematen, digu narrando la investigación, me da duda punto de progreso. Tiempo de investigación menos 5%. Ojo, oso interesgarria da. Baina, enkoragar esfuerzo de infraestructura ondo dago, hiru infraestructura ematen dizkigute hemendik, hau ematen digu poder politiko 120, eta ematen digute produkzioari 6 mujeres en aviación. Experiencia aérea plus 25, hau super ondo dago baita ere. Espíritu nacional, cultura, trabajador. Velocidad de construcción 10%, hori dago super ondo. Propaganda colectivista, poder político, unidad nacional plus hogei. Hau, ondo dago baita ere. Vale, sartuko gara alde honetatik, vale? Hau azaldu behitu, eman digute esperientzia bizkatxo bat, hori behitu, azaldu izango dugu. Sartuko ben bi pare bat. Eta bat eta bat. Eta hemen sartuko dugu. Hau, frogatuko dut partida bat hau egiten, vale? Porque normalen erabiltzen dut hau, pizkat gutxiago ematen digula, baina zailagoa direra gure fabrika apurtzeko, eta aldiz hauek ematen digute gehiago. Fabrikazio guztiak daudelako kontzentratuta, vale? Eta hemen dispertsatutak, vale? Hor dago pizkat ezberdintasuna. Emango diogu hau konstrukzio harinago egingo duelako. Bale, orduan, esperientziak zer balio digute, bale? Hirurak berdin funtzionatzen dute, jakin dezazuen. Ba, gure tropak, bueno, guke adibidez, tropaetan pe, baina adibidez, tanke hau, edo adibidez, hegazkin hau, oso ligeroa da, zen nahi dut, hobetu nahi dut. Kaza, ba, emanko diot, adibidez, 10ekin, armamentu gehiago, ezin dut, bale, alkantzea, bez, 25 behar dut. Otauz behar dut benet, bale, ez da adibide orduan hauena. Tanke ligeroa. Eman nahi diot, blindaje gehiago. 10, justo. Plof, eta egoten digute, modelo berri bat. Dela, tanke ligero T26A. Tokala blindaje pizkatzu bat gehiago, eta orain fabrikatzen hasten gara. Noski, hobekuntza horiek, errekurtso batzuk kostau egingo dizkizuete. Orduan, ikusten duzuenez,
investigo, bale, enfoki batzuk eta ban ematen digute esperientza. Eta gero gudetan, bale, burrukatzerakoan, esperientzia ere lortuko dugu. Bale? Gutxi gora bera hori. Orduan, ikusten zuen esperientziaren ez da oso gauza, oso komplikatua, bale? Ez da oso sakuna. Sartuko gara gehiago, orain, adibidez, sartuko peska hau egiten den bitartean, eta ikusten duzen bitartean nola burrukatzerakoan esperientzia egotzen dugun eta guzti hori, bale? Menutxo hauek, menu hauek dira ditugun fabrikak, totalean, bai zibilak, bai militarrak, bai nabalak, bale, astilleroak, azken finean. Soldadezka da guk behar ditugun soldaduak edo guk ditugun gure herritik edo gure herriaren ze kantitate diren posibleak soldaduak izateko, bale? Horrek zen efektatuko digu tropa berriak errekrutatzerakoan eta refortzuak, bale? Soldadezka ez badekogu gure tropak ez dituzte refortzuak jasoko. Eta ez badituzte refortzuak jasotzen, ba, gero eta txartuago egongo dira, bale? Adibidez. Era berera, soldadezkarik ez badekogu, ezin ditugu errekrutatu soldadu guztiak, bale? Hau nola saiestu daiteke arazo hau. Simpleki, menu honetan sartuta, bale, leyes y gobierno, hau aldatu daiteke, bale? Jarri desko reclutamiento limitado, desarmada, amplio, adibidez, reclutazio potoloak, servicio obligatorio, todos los adultos, apurando los restos, bueno, hau dia da la de Dios, vale? Hauek dira, orain jamen ireki dugula, bonifikazio ester batzuk, investigazioetarako, produkzioetarako, eta bar, vale? Ni komendatzen dizu eta ziren fabrikena tiempo de investigación de industria menos 10%. Industriarena sartu ordi pizka eta ziren. Vale, hau hasi da, orduan zerbatek dago hau. Oste, ditugula beste, orain idea jau. Eta hemen. Men sartuko dugu, cohetes momentos SBs, nuclear SBs, más experiencia del ejército. Hau, adibidez, esperientzia, gure tropak esperientzia gehiago jasotzeko. Vale. Hola, pizko bat azteko. Horiek dira azken finean, lege ezberdinak. Ikusten duzuenez, potere politikoa behar duzu lege berriak jartzeko, esartzeko, bale? Erlazionatuta daude. Osea, ja bide batez datorkigu. Potere politikoa irabazten da denborarekin, bale? Ikusten duzuenez, persona pizkanaka igotzen doa. Horrek ere, bale? Potere politikoa ere erabiltzen da beste estatu batzuei afektatzeko, hau da, erakartzeko zure fakziora, edo matxina kasu honetan komunista bat emateko, eta horrelako gauzak, bale? Poterea kontsumitzen dute, potere politiko hori. Eta, azkenengoa, da unitate nazionala, bale? Zer da unitate nazionala? Edozein estatu, lurralde ezberdinetatik osatuta dago, bale? Adibide bat, Espainian, bale? Dago, Leoi, komunitate autonomak, ez? Catalunya, Euskal Herria, León, Castilla, plan, bale? Unitatea, bale? Unitate nazionala da, 6%etan mantentzen diren batuta esan dezagun, bale? 6%ekoan mantentzen dira batuta. Gero eta honek ondiagoa, gero eta hobeto, porque gero eta zailago izango da zuk errevoluzio bat jasotzeaz. Esto de artillería, motorizada, artillería de cohetes, termas y equipos. Bale, zailago izango da zuk hor arazo bat izatea. Adibidez, Alemaniak hasten da 190 edo
eun batekin unitate nazional gisa. La Guerra Civil Española. Vale. Guk uda zibilean... Bai, topak bidali aldizkiogu. Espainiari. Enviar voluntarios. Vale, bakarrik bost bidali aldizkiogu. Behar duguna da... Hemen hiru ditugu. Hiru hauek. Eta beste bi. Eta beste bi hauek adibidez. Eta orain goaz Espainiara, bale? Interesgarria da, komunistak izan da interesgarria da hemen republikanoak irabaztea. Hiru eta bi. Vale. Vale. Egin duguna, izan da bakarrik tropa batzuk bidali Espainiara laguntzeko. Historikoki hori gertatu zen. Brigada urdinak eta Rusiarrak errepublikari lagundu zion, bale? Hori honan da eta jakin da gozo beran. Bale, heldu dira, orain goaz ona. Hartzen ditu gure tropak. Bost direla eta hemen jarriko gara eta esango diogu azteko hemen egin dezatela frontea eta egin dezatela planak. Ez daude jarriko diogu vale. Zetuko gara hemendik aurrera eramaten. Egin dugu hori egingo diogu hau eta egingo dugu hautsi pentsatzen bete zazpia investigatuko dugu baita ere. Zaiatuko gara republikari laguntzen. Vale, eta orain hemen investigatuko dugu itsasontziak. Batuko ditugu. Euskal Herria ja jauzi egin da hor praktikoki. Puf. Neko txarto dauka republika, ez pentsa. Neko txarto dauka vale, isla de investigación adicional. Perfect. Perfect. It's got to be. Sartuko gara hegazkinetan. Hau. Eta hemen esforzo de infraestructura. Segu ondo joango hemen Espainian, baina bueno. Vale, listo, eta orain hemen. Vale. Hemen, orain. Beitu ikusten zunez, hor, Espainiako gudazilean jagoaz esperintzera bazten. Eta igotzen dago. Bueno, ez dakit esperintza. Bai, a diario 0,05. Conquistar. Bale, haren deklaratu dugu hor guda. Eta ingo duguna da topo hori, ordena eman. Onarte totxea, simplemente. Eta Kañemon. Eta horrein ikusiko duzue nola pizkanaka, bai, unirse a la guerra, ez dugu behar, lasai. Quiero ayudar, lasai, ez dugu behar laguntzari momentuz.
Zerrando a Espainia. Bale, hor lortu dugu. Bueno, haiek erabiltzen badituzte hobeto. Listo, botxiko digu ahi jolasten gure tlopekin. Eta ja lortzen duten hor Espainia Republika salbatzen, bale? Horain ikusten duzuenez, burrukatzen gaude. Eta burrukatzen dugun erritmoan, esperientzia gaude irabazten, bale? Bai soldaduek, bai guk. Eskalkain emango diogu, porque, a ver, hau errez izango dira aztea. Eta esperientzia horrekin, esperientzia hori leiko dugu, ba hori, lehen esan duguna, topako betxeko, topa berriak erreklutatzeko, edo plan horiek aldatzeko, ez? Nahi ditugun tropaen komunak eta horiek aldatzeko. Ondo. Azaldu dugu gutxi gora guzti hau baita ere, eta, bueno, hemengo oso ezberdinak, ez? Egiteko. Las fuerzas voluntarias que estuvieron luchando en la República Española han regresado a sus hogares, Leningrado. Eta hori, ja bukatu egin da gudazi, ez, hemen hori orain dik gudazi bilan. Bidele dituzte bueltan. Ok, lo que vosotros digáis. Nizio que izango ganin pizkat pentsatuko nuke lehenago, baina bueno, ok. Zer gehiago saldu dezakego goran pizkat basikoan. Guztia pizkata salduta dago, diplomazia, butana pizkata salduta dago, hau be. Ikuste but hau menua gutxo gora bera salduta dago, bale? Falta segula hemen bekoa. Hau, bale, hemen ditugunak dira ikuspuntu ezberdinak, bale? Normalean, eta normalen edo gehien ebliko duzuenan ikustut izango dela, hau, ikuspuntu politikoa, esan dezakegu, ez? Pizka bat, mapa de efecto, bai, politikoa edo normalen egongo dana. Gero eko zue, bale? Maritimoa, bale? Maritimoen ezberdinak, bale? Kontuan izan behar duzue, eta hau esalduko dizueto orain. Adibidez, desembarko bat egiteko, zuek zona maritimo bat kontrolatu behar duzuela, bale? Zuek imaginatu nik hemen nagoela, eta hemendik ona, eta gineren, desembarko bat egin nahi dudala, bale? Tropa bat batzuk prestatuta aparte, egin beharko nukena izango litzateke flota honekin, adibidez, jarriko digula komandante bat, funtzionatzen dutela, funtzionatzen dute infanteriaren zera, bezala, jarri beharko genioke adibidez, hemen ditugu, hau da portuan, detener, tokian, hor, geldirik. Hau da, a patrullar, ben patrullak egin, begiratu, vigilatu, tabar. Hau da, buscar y destruir. Hau da, atacar a los konboies, eta hau da, eskoltar konboia, bale? Gure konboiak eskoltatzeko, haien konboiak erasotzeko, buscar y destruir. Adibidez. Eta, interesatzen zaigun, itxas zonean, plof, eskumako tekladekin. Orduan, flota automatikoki aterako da, eta hasiko da, patrullatzen itxas honetan. Ikusten zuen orain berdez dago, eta orain, desembarko bat egin ari izango genukeen hemen. Bale? Behin, tropa prest, behar ditugun konboiak izan da, eta zonalde itxas maritimoko zonaldea kontrolatuta izan da, ja desembarkua egin izango genezakeen, bale? Baina, estatu batuetan desembarkua, Espainian nago, hemen nago eta hemen egin nahi dut desembarku bat. Ba, guzti hauek kontrolatu behar dituzue. Denak. Denak. Edo, hemen egon, plan, hemen basetxo da mota, hemendik ona, hau ikonkistatu, hemendik ona, eta hemendik ja ona, eta hemendik ja ona, edo guzti hauek, adibidez, kontratu behar dituzue, jakin dezazuen. Vale? Beto, hemen ditugu positiboa. Así que hemen positibo dekogunez, hemen paroak kenduko ditugu, hemen hiru gehitu, eta listo. Hemen sartuko gara, hemendik, apoyo aéreo enemigo. Hau. Vale, honetarako bakarri balio deizue ikuspegi hau. Eta gero dago berdina, baina zerukoa. Kaso honetan ikusten duzuenez, alde honetakoa gorriz dago, ez da gurea zerua, ez da segurua gurentzako, bale? Egin beharko genuke nahi zegoen litzateke adibidez. Hegazkinak hartu, eta esan hauei
Adibidez, bombarderos tácticos. Esumako boteekin nahi dugun tokira joan. Vale, adibidez, esan diet zonalde honetan hemen dekogulako guda. Orduan joango dira zonalde honetara. Eta horren klikatzen dugu zonaldean, vale? Eskerreko klikea zonaldean. Eta esaten dugu, nahi dut, eraso dezazuen apoio aero cercano, vale? Zonaldean dauden tropei eta bombardero estrategikoak herriei eta lako tokitala, vale? Eta gero, baita ere hartuko ditugu hegazkinak hona ekartzeko eta egiteko misiones de intercepción y tal, apoyo. Vale? Ez dauka misterio, eta orain haiek bakaino hegazkinak bakarrek etorriko dira eta etorriko dira laguntzera. Bendik usten duzu nola gure topak horrela egiten dauden. Bizkanaka. Zeran doa Espainiako guda zibila. Hor dabile Republika bizka bat laguntzen. Bidaliko dizkigu berriz tropak? Ba, baken egon bargara. Bengo diogu paktuan agresión. Vale. Eta faltan zaizkigun gauzak dira hemengokoak, vale? Bueno, hoi dira plantiak eta bar eta hartolak gauzak ikusteko. Suministroena. A ber. Nola saltzen dugu suministroena. Kontuan izan behar duzu, Kontuan izan behar duzue, tropek, errekuperatzeko, munizio esateko eta bar, suministro bat jaso behar dutela. Suministro hori, portuetatik, trenbidetik, eta era esprenietara jaso dezakete, bale? Hau, bidoi antzeko hau klikatuz, ikusiko du nola gure gune zentrotatik, bale? Nola joango den suministroak adibidez zonalde honetara. Kasualitate zonalde honetan, hemendik zergatik, ba, itxasoaren bidez, hemendik buelta guzti hau emango du, eta ona helduko da, bale? Adibidez. Orduan, zer esan nahi du? Berdez esan nahi du behar gutxi, ez? Zonalde horretan behar gutxi dagoela, edo dekogunarekin ondo kubrituta dagoela. Vale, hori hor dabilera eta gorria behar dutela eraren bat suministro gehiago jasotzeko, vale? Horren ikusiko duzue, irudi batzuk, vale? Bidoian eta bar, hau da, behar dutena, jaso dezaketena eta bideak, bai itxasontziz, bai trenez. Normalean hartuko du erarik oberen edo gehi jasoko duen oberen, hemen ikusten duzuen bezala, vale? Orduan, gero eta gehiago, vale, trenbide eta portu gehiago, gero eta hobeto, errekurtso gehiago, beraz, harinago errekurtatuko dire, eta beraz, harinago erasoko duzue beste toki batzuk edo aurrera egingo duzue. Gero dekogu mapa hau, bueno, estado, subestatuak, ez? Hau da, gure Sobietar Batasunean dauden subestatu hau, besterik gabe, hau, nik uste dut ez duzuela, ia erabiliko. Erresistentzien mapa. Momentuz ez daude resistentziarik, bale? Baina adibidez zuek lurraldeak zuek lurralde bat konkistatzen zoazien enean erresistentziak agertu aldira, bale? Zure kontako erresistentziak agertu aldira. Orduan honekin ikusiko zenuketen errekurtsoen mapa, jakiteko non eta zer rekurtso dauden. Kaso honetan, hau berrenatzen dugunean, 3-0 irabaziko dugu. Diplomazia mapa, gure egoera, guk berdez, horreta gari, eta bestekin zelan elamaten garen. Gorria txarto, urdinia gure aliatuak, berde sondo, gorri txarto, horiz klikolo, betiko kolore sistema horiek, bale? Eta fakzioak, bale? Eren ikusiko ditugu fakzioak. Ikusten duzuenez, daude aliatuak Kanadan, aliatuak gero daude Komiterna geu eta Mongolia eta hauek sartuta, eta gero daude hemen las fuerzas del eje. Momentuz, bueno, bakarrik hauek, sortu daiteke adibidez
Alemaniarrekin oso aukera bat Errusiarekin aliantzantzeko bat egiteko eta sortzeko el eje germano... nola zen? Eje germano-moskovita horrelako zeo zer zan. Eta orduan batzen duzu, ejeak batzen du indarra Rusiarekin eta basa por todo el puto Cristo por ahí. Eta hori gutxo, bekoak ja dira eguna eta gogoren efektua, niebla eta guzti hori. Hori ja, bueno, tipikoa. Nola ikustezakegu irabazten guazen edo galtzen guazen guda bat. Fijatu azarie, eta bestela atzera bota bideoa, hasi garenean guda irekiz zaizkigu bi menu, bi abiso. Bata da hau eta hau. Hau esan nahi du ditugula hegazkina misio gabe, eta hau da gure gudaren egoera ikusteko. Kaso honetan irabazten guaz ikusten duzuenez. Deko gure aldego eta 1,7an. Eta hemen ikusiko ditugu gure egoera. Guk jaso ditugun bajak, sufritu dituzten bajak, zenbatu unitate ditugun eta bar. Eta barra hau esan nahi duena da zelan dagoen besten estatua. Edo gurea, bale? Esaten du, Estonia tiene un 37% hacia la rendición. Hau da, konkistatu diegu, euneko eta mazazpia. Bale? Eta, euneko eunaren euneko 73 kontrolatzen dugunean Estonia errendituko da. Eta horren egingo ditugu tratuak edo paktuak ikusteko nola banatzen ditugun irabazkinak, nor geratzen den zerekin eta bar. Vale? Hori ikusteko zagoa kainan jarrita, pues listo. Ikuste zakeigu informazio hori. Eta gero hemen egertuko litzateke aliatuak, gure aliatuak, besten aliatuak, eta llamar a todos deitzeko gure aliatu guztiei, eta llamar aliatu konkretu bateri deitzeko. Besterik, bestauka, beste misterio holan potolorik nik esango dute bitu. Taien irabaziko dugu eta taien konkistatuta, Freigal lortuz aparte, bil lortu ditugula, jarriko ditugula tanketan. Jazta, ikusten duzunez, nola bat batean errenditu egin dira, vale? Heldu gara guteko 1,80 eta errenditu egin dira. Orduan, zer egingo dugu? Konkista. Dekogunez, egingo diogu, tomar hau eta hau. Biak onartu, fin de turno. Onartzen digute, porque dekogulako soberan poterea hori egiteko, eta bukatuko dugu. Eta honekin ja bakea sinatu dugu hauekin. Eta jazta, hori da guda bat. Gero, bigarren mundu guda, pues da, gauza berbera, pero a mayor escala. A mucha mayor escala. Haren ningu duguna da, flota hau, berriz, gogatzen zarien nora, beto, mendeko gu, resistentzia pizka bat, hor, gure kontra egingo dutela, edo ez, hor da biltzate. Horatzen duzu hemen jarri dugula, gure flota patruia txera, ezta? Bueno, nire egiten dugu berriz itzutzeko portura. Ba, jartzen diogu hau, eta, ba, portura dialtzen diogu, eta jazta. Eta orduan bera automatikoki, portura doa. Nik uste dut gutxi gara bera honekin, tutoriala amaitutzat eman tezakegula. Egingo duguna, izango da, serietxo, ja, holan hasi garen ez, ja, serietxo egin ja Rusiarekin, eta, holan, gauza gehiago, agertzen badira, azaltzen joango gara. Era berera, dudak agertzen bazaizkizue, ostia, egia da, agertzen da pelikula batetan. Era berera, dudak edo, ez dakit, ez ustekoak edo jolazten goazen bitartan agertzen bazaizkizue, bale, ba, galdetu eta listo. Por cierto, orain hemen nagoela, hau ez dizu eta saldu, bale? Justifikazioak egiteko gauza politikoa denez, ba, politika indarra behar dugu, bale? Ikusten duzunez, no ematen digu justifikazioan de objetivo de guerra, conquistar eta hautatzen guaz provintziak. Gehienez jota bost ikusten duzunez, bale? Horrek, hau, bale,
hau egitea kostatuko zaigu. Potere politikoak kasunetan 55 beharko dugu, eramango digu urtebete egitea, eta kausatuko du tentsioa 14%an igotzea, bale? Momentuz ez eigu asko interesatzen Finlandian sartzea, sartuko gara hobeto hauekin hauek beregan atzera, beste 17 gehiago behar dugu, beste txorradatxo bat dala. Polonia gero, Letonia eta Lituania, Polonia gero, ondo badua, Alemania konkistatuko duenez, eta banatuko duenez, pues, inoiz baino beto. Transformación de la naturaleza. Poder político 120. Este enfoque se... Previos. Gero enfokeetan, por cierto, ez dizut azaldu, dekogu hau, bale? Hau dira, lortzen ditugunean, lau enfoke gehiago besteatzen ditugunean, ateratu dezakegu hauetako bat permanentemente, bale? Bakoitzak ematen digu, gauza ezberdinak. Hau, fakzioari investigazioa konponetzen dira, produzio aereo gehiago, produzio naval gehiago, eraikinak harinago, repasioak harinago, supresion, entrenamendu hobeagoa, bueno, en fin, gauza ezberdinak. Ingo duguna da, hau egingo dugu, mejora de la red, emango digutelako infrastruktura gehiago, sartuko gara ezago bien bila baita ere, txotomate lasaituko gara, vale? Aunque tentsioa geistea ondo egongo litzateko. Hor dabile Republika resistitzen, pizkanaka aguantatzen, nik uste galduko duela, baina hor dabile resistitzen, hor da, nazionaleko hor dabil dena, hemen resistitzen biltzate baita ere. Vale, hau investigatuta. Esperientzia gordoiko dugu tanke berria produzitzen jartzen dugunean hobetzeko, vale, 53 egun, gaina falta zego, ez nazionalek irabaziko dute hemen. Ja, argi eta garbi dago nazionalek irabaziko dutela. Eta Rumania esan daiteke beste toki polita konkistatzeko. Turkia, Iran, izan daiteke interesgarria, Afganistan. Imperio Mantxuria bi interesgarria esan daiteke, baina Egearekin sartzen da. Tratoko dugu bigarren nivelekora. Vale, eta hemen rigan hasiko gara. Kista. Venga. Ikusten duzuna tentsioa mundiala, gero eta gora godoa. Pacto Anticomiter, ojito, Edute Pacto Anticomiter, chaval. Koitaduak. Gu daramagu gehien bat tentsio gehien sortzen. Baina, bueno, lasaitu beharko gara pizkatzu bat, hori bai. Porque tentsioarena, kontuz, bestela gero azten dira gure kontra. Incidente del Hindenburg. Mejora de radar ferroviaria. Vale, ondo. Pasen dezakegu... Huin genezaren eta esto egin zaigu. Zer egin dezakegu goren pizkat industria, la gran purga... Revolución permanente, Trotsky ha regresado. Es que gero hemendik adibidez joan da. Eltze gara beste... Hortzen dugu hor pizkat investigazioa betzea eta bar. Operación Z. China, Japón. Misión de Tanutuba, mejora la línea de Stalin. Información sobre Polonia. Voy a interesar a gente que Romanetako izan behar du, Polonia izan behar du, Alemania. Persarbia.
Bucovina. Está aquí estando con ofrecer protección a Polonia. Exigir Polonia Oriental. Guerra con Alemania. Guerra con Reino Unido. Empuja hacia el sur. Francia, Estados Unidos, Reino Unido. Ultimátum a Grecia. Reclamar los estrechos. Sartuko gara. Nik uste dut eskolaz militariza. Momentuz hemendik. Doctrina de proyecto. Antifascista, anticomunista. O sea, anticapitalista. Así con Japón. Terreno. Conflicto fronterizo reconciliado. Opinión de una ciudad cuanto obtiene evento. Unión Soviética cede terreno. Sinkian. Zakit oso... Nik uste dut momentuz... Población reclutable por 0,50. Hau, orain soldadezka gehiago esango dugu. Nik uste dut momentuz hortik. Eitu, tanke berri egin dugu. Ekipo... Ja, bak eta egin dezakegula gauza berria, lasai. Pesado este 35. ¿Dónde está? Hau, fallo gordua, potola luzez, eta ez dago togo eta mazazpi eta ez dago KV bia, izan zirera, ez da, izbia bez dago, izan zirera, hiru tanke, super típico de Rusia-rena, me parece super mal. Baina, bueno, ok, lo que tú digas, Paradox. Hobetuko dugu hau, bete hau. Mango diogu, kanioian. Blindajea. Dolan, pop, hobetu dugu, eta ben, hartuko dugu hau, eta jarriko diogu bete zazpi A. Listo. Tanke berriak joan gora saltzen bizkanaka. Eta hori GG Wellplay, por cierto. Egazkinak itxure aldira, Fuera, kendu misioak eta listo. Hauen puerto zaten den bezala marinan. Vale. Aizeko esperientzia bat dekogu, momentu zorrakin ezer gutxe egin dezakegu. Ba, gero, tentsioa ere pizkanaka jisten doa, vale? Jakin dezazuen. Guda Sevilla galduta dago, Errepublika ja, de fijo. De fijo. Eta nik uste dut momentuz hemendik utziko dugula, porque nahi du zazpiretan zegoen konferentzia, interesatzen zitzaidan konferentzia bat, hiruko konferentzia hauek, hemen erdian ditugula sartuta. Desaparece, vale. Beraz, besterik gabe. Gustok izaten ari bazareta dekizuz marduzuen, zein du lagunok, eta horrengor arte. Agur!